kontutan hartu behar daia ja, pasaden urriaren hogeita bitik udali lerriko eskaiaraen erabilera mugatua izan dela, mugatu da bakarrik erabildezaketelako gaur egun udalangile kaltuera kontuen gatik, eta batez ere segurtasun kontuen gatik. Hori dela eta edozein herritar bertaratzen denean, herritar horrek ezin izango ditu eskaera, eskaiera horiek erabili, baina horren e, ondorioz eta jakinda jakitun garen ez, bata hortze bertan daukagula eta gunotan jende askok hilerria bizitatzen duela ba, lorak jartzeko, euren zenidei bueno, iobia garbitzeko, esan bezala lora jartzeko eta iobi asko e, altuera jakin batetik gora daudenez, egun hauetan ordutegi berezia, jarri da, bueno, ordutegia berdina izaten jarraitzen du ordutegiak, e, goizeko bederatzietatik arratzaldeko sortzirak arte, baina ordutegi zehatz batzuetan udal langileen presentzia egongo da bertan, gitzienez e, binaka irunaka dira e, instalazio horietan, bertaratzen diren zenide guztioiei lagundu izateko, esan bezala altuera batetik gora, balora jartzeko edo euren zeniden hilobia jartzeko, ba, errestasunak e, jartzeko. Hau bada, azaruaren batari begira, esarri den ordutegia esate egun hauetan e, ordubietara, ordu bietara eta ratzaldeko lauetatik zeiter dietara bertan egongo direla uda langileak e, azaroaren batean egun oso egongo direla uda langileak goizeko bederatzietatik arratzaldeko sortzira karte ostiralean azaroaren bian goizeko bederatzietatik arratzaldeko zeiter diak arte eta asteburuan goiz ez bakarrik amarratatik ordu batetara harinezia azaroak iru eta azaroaren lauko asteburuaz. Aurrerantzean zer gertatuko den? Berdina, eskaiera hoiek muga, muga, erabiera mugatua izaten jarraituko dute, udal langileak bakarrik erabilia izango dituzte, hortaz, altura batetik gora, udal langilene laguntza behar izango dute, bertaratzen diren zenide do lagun guztiek hori da orain baloratu beharko duguna, printzipioz goizero eukingo dugu edo herritarrok izango dugu aukera e, lorak ere altura batetik jartzeko, egora gora jartzeko, eta planteatzen ari garena da, ian behin behintzat arratzalde batez, eudal langileen presentzia egotea, ba, goizese urbildu ezin diren edo ezin garen guztioi entzat.